Xuxuraka, Xuxuraka, gurunga, atzoko malekoia, ez da non. Ikasturtea amaitzea dagoen honetan, esan dezakegu, Nafarroako 43 ikastetxeetara iritsi direla programa honen saioak. Batzuetan, behin baino gehiagotan gainera. Izan ere musikariek 88 saio eskaini baitituzte guztia. Musikariak ikastetxeetan programak oso harrera ona izan du ikasle eta irakasleen artean, eta horregatik, aipatu bezala, ikastetxe gehiagora iritsiko da datorren ikasturtean. 191 saio eskainiko baititu. Aurten egin direna, baino zenbaitzuk gehiago, eta beste 3 ikasturtez luzatua izanen da. Gainera, alderdi didaktikoa indartu egingo dugu. 21. mendeko euskal musikagintzaren gaineko 10 unitate didaktiko prestatuko ditugu, irakasleek etekina atera dezaieten saioei. Nik uste oso esperientzia ederra izan dela, aberasgarria, eta bestetik esango nuke beharrezkoa. Beharrezkoa zentzu askotan, ze nik ikusten den ere burua garai horietan, institutuetan, ez da? Eta esaten jo, zelako zortea, ez? Nik bere momentu horretan halako aukera izango balua nire referente, edo, musikari den pertsona baten ere eskolara etorri eta bere esperientzia partekatzeko, galderak egiteko aukera hori edukitzea, ez? Eta ez dakit, gertutasun hori sentitzeko, ez dakit, uste dut oso aukera ederra dela eta aprobetxatu behar dakagula. Escuché